Gure proiektu propioak disiplina desberdinak nahastuta planteatzen ditugun proiektuak dira, eta egitura hau daukate. Hasiera batean ikastola osoan, 3 etapak HH-tik eta DBH-era arte, 3 etapek egitura berbera jarraitzen dute proiektu globalizatu edo disiplinarteko hauetan. Eta egitura izaten da boom deitzen diogun hasierako elementu batekin hasten dira proiektuak, eta horren helburua izaten da ikaslearengan txoke kognitibo bat edo sortzea, ohikoa ez den eta beraien arreta bereganatuko duen ekintza batekin. Hori izango litzateke hasiera fasea. Eta hor sartzen ditugu baita ere, proiektuan zehar gidatuko gaituzten galdera gidariak edo ildo nagusiak. Gero dago garapen fasea. Eta esan dudan moduan, garapen faseak ildo nagusi edo galdera gidari horiei erantzuna emateko, ezagutza eraikitzeko momentua da. Eta gero bukaera fasean, azken fasean, egiten dena da ikusi ea hasierako fasean planteatutako ildo nagusiak edo galdera gidariak erantzuteko gai diren.